Eta nola bizi izan duzu zuek azokan lehenengo aldi hau? Ongi pasada, bazen jende hainitz, baina hor gutxiago badira. Artista hainitz dira, idazle eta kantari. Eta zuek nondik etorri zarete, eskola ikastetxen batetik edo? Bai, eskolatik. Gaurkoan ikasleen eguna, nola biziko duzu zuek azoka gaurko egunez? Bueno, Ondo, kantanti da ezautzen. zatzeko gaukin. Zerbait erosiko duzue? Bai, disko bat beste. Nola bizi duzu zuek gaurkoan ikasle eguna hau Durangoko azokan? Ondo. Bai. Hombre, hasieran izan apurretin kordio, egon dire jende asko eta hori ezin zan sartu eta jende asko. Baina egon da ondo, jendeagaz gustetan da jotea. Erosi duzu zuek zerbait? Bai. Nik liburu bat nire arrebarentzako, Hemen, baina bai, hemen lekot Bai, erosi liburuet, irako behar dugu ikastolan eta erosi dut.